Osasun kontuekin jarraituz, arrisku taldeak hasi dira COVID-aren eta aldi berean gripearen txertoa hartzen eta baita 60 urtetik gorakoak ere. Jaio nahi estaran konta iguzu, zer ari da ematen lehen eguna? Bazuk esan duzu, lehenengo egun honetan arrisku taldetakoak izan dira lehenak txerto bikoitza jasotzen eta zeintzuk dira arrisku talde horiek. 60 urtetik gorakoak, haurdun dauden emakumeak eta baita patologiaren bat daukaten pertsonak ere, eta hoiekin batera baita 0 eta 6 urte bitarteko aurrak ere, eta adi azken talde honetan berrikuntza bat ere badagoelako, 20 hilabete eta 5 urte bitarteko aurrek lehen aldiz ez dute ziztadarik jasoko aurten txerto intranasala jarriko zaie, hau da sudurretik jartzen den hoietakoa. Aurretik ere esan dugu talde hauentzat guztientzat dagoeneko zabalik dago hitzordua eskatzeko zerbitzua eta dagoeneko 38.600 lagunek eskatu dute, hoietatik 1.400 aurrak dira. Baina kanpaina hau ez dago eurentzat bakarrik pentsatuta eta azaroaren 4tik aurrera behin arrisku taldeekin bukatuta herritar guztiek izango dute hitzordua eskatzeko aukera. Gogoratu dezagun internet bidez edo telefono bidez egin daitekela. Milagros izan da 85 urterekin lehenetarikoa. Bilboko Soloko Etxe Osasun Zentroan gripearen eta COVIDaren aurkako txertoak jaso ditu ia sentitu gabe. Un pinchacito de nada. Milagrosek eta Edelmirak bezala, beste asko hartu dute lehen egun honetan txertatzeko ordua. Urtero egin ohi dute. Kutsakorrak diren gripea eta COVIDa urrun nahi baitituzte. Urtero hartu dut. Prebenitu bizkat. Honea etortzia asko zeboteo, gripe etortzia baino. Osasun profesionalen esanetan adinekoek ez dute komentzitu beharrik. Helduak nik uste dut argi daukala txertatu behar gehala. Baina uste dute gizarteak orokorrean jakin behar duela ahulenak babesteko zein garrantzitsua den euren txertoa. Saiatu behar gara hain babesa ez duten pertsonei laguntzen. Osasun langileen artean ere mezu honek urtez urte arrakasta handiago izatea espero dute. Gehongatik gu babesteko eta baita bezeroak babesteko. Aurtengo berrikuntza 2 eta 5 urte bitarteko aurrei sudurretik jarriko dieten txertoa. A ver, este año con la inhalada, a ver si se animan más. Dagoeneko 1.500 aurrentzat hartu dute gurasoek txanda.